Kirolau urgainean olean egiten den dantza moduko bat da. Sekulako abiatura lor daiteke eta jauzi ikaragarriak egin. Kenia eta Brasilera jo dugu kirol honetan jarduteko leku honen emila. Kitesurf, flysurf edota kiteboarding. Hiru izen hauetako edozein egokira muturreko kirol deitzen direnetan azken eromena izendatzeko. Uretako eskiaren eta parapentearen artekoa den kirol honetan jarduteko lekurika proposinak bisitatuko ditugu ondoren. Brasilgo iparrekialdeko kostaldean Tibau do Sul eta Pipa ondartzak ezin egokiagoak dira kitesurfean jarduteko. Itxasotik datorren haizea behar da batetik, eta ondartza ederra bestetik, kometak abian jartzeko. Aire eta itxaso arteko disiplinen artean sailkatutako kirolonetan mutur-muturreko sensazioak biziko ditugu. Airean gehien irauntzuenak 7 segundo egin zituen, eta abiadura marka berriz, 75 kilometro dutik gorakoa da. Ez da txantxa gero, eh? Kitesurflarien oinarrizko ekipajean hauek beharko ditugu. Kometa edo kaita, norabidea kontrolatzeko barra, barra kometarekin lotzen duten besoak, ola eta arnesa. Eta jakina, hainbat marka eta kalitatekoak daude. Brasilgo kostalde honen ezaugarri ezin hobeek, kitesurfak berez eragiten duen askatasun sensazioa areagotuko digute. Ondartza hauetan, gero eta ugariago ikusten dira gainera akrobaziak. Orain, Brasildik Keniara jauzi egingo dugu. Olatuen gainean egan ibiltzeko Afrika nahiago duzuenok, Mombasaren ipar kostaldearekin bete-betean asmatuko duzue. Txexale ondartza, Malinditik 25 kilometro iparraldera dago. Urtean batez beste 300 egun aizetsu izaten dituenez, leku hau aparta da, aize eta itsaso zinguratuta erlaxatu nahi baduzue. Kite eskola ere badagoenez, maila guztietako kiroltzaleek esperientzia gogoangarriak biziko dituzue. Mutur-muturreko kirola bada ere, ez du zertan arriskutsua izan behar. Askoren ustez, windsurfean ibiltzea baino errezagoa da. Jakina, segurtasun neurriak bete eta aditu baten esanetara ikastea komeni da. Munduan zehar, geroz eta kitesurfzale gehiago dago. Behin oinarrizko teknika ikasitakoan, bururatu aina jauzi eta maniobra asma daitezke. Kitesurfean jarduteko, ezinbestekoa da haizearen teoria eta orekari eusten ikastea. Baldintza egokiak direnean, probetxurik handiena ateratzeko gertu egon behar baita.